Vale, pues ese, hori, sin más, komentatzen izandako jokaliek. Aizu, lagunduko jazu klaketa egiten eta Vale. hasiko gara, venga, Vale. 3, 2, 1, Jaso solasean, Euskal Erreferenteen podcasta. Bueno, ongi etorriak gure 7. podcastera, oraingoan Iker Bizenterekin. Iker, ongi etorri. Eskerrik asko. Aizkora eskuan bizi dugun gizona, ezta, Iker? Bai. Nik aizkora eskutan, nire eguneroko bizitza da, eta bai. Bete aizkorakin. Eta esan dezakegu, izan zaitezkela igual ere, aizkolari profesional bakarretako bat? Bai, momentu, Euskal Herrian behintzat. Bai. Suertez momentu noi Euskal Herri mailan, atzerrien, badie profesionalki, ontati bizi dienak, ez? Baina, bai. Australian bereziki, ez? Bai, Australian bereziki, Ameriketan ere bai, baten bat, baina, Ameriketan nola da, mi familia vive en Alaska eta horiek nola da? Bai. Rudoak, zu programa horretan ateratzeko ja igual bazaude, ez? Ba, takit. Hotz gehiek, hilen esaten zenuen ze hotza, ez? Bai. Ongi. Jo, munduko txapeldun ordea, Nafarrako txapelduna, ez dakitzen bat milioi bider aldiz, ez? Kompetentziari gabe, 10 aldiz. Kompetentziari gabe, zaude? Ba, ez, azkenen, oain Nafarroan bai egia esan, aurreko urteetako maila ikusita, Mindegia, Larretxea, Nazabal aritzen ziren urte horietako nivel hori ikusita, egia da, pixkat, igual, bai nabarmentzen izen nala, Nafarroko txapelketetan ez, baina Euskadiko txapelketetan, Euskal Herri mailan, ikuste aizkolari on asko daudela, maila handikoak, eta bai, txapelketa batzutan nire aldera joan da, baina detaile oso txikitan ondu da, eta beste aldera joan zitzeken, hasi que, horre estu daude gozek. Ni beti flipatu dut gauza batekin aizkolaritan, eta nola, inoiz ez duzuen oinetan ematen, tio. Osea, hori me alucina. Hor zaudete, prezizioa da, eta zuk esan dut, detaile txiki batekin, osea, milimetro bat ezkerrera joan, eta agur behatza. Bai, azkenen entrenamentu eta dena da, ez azkenen jabitura oso handia dauku, eta gutzako zaile da, ez? Ez du esfortzu handi egiten, hankai azemateko, gutzako nahiko horrexe da, baina eskapada batzuk izaten dialare, ni txikitan eman nion, iaz erakustaldi baten, nire lehenguzukin binakako erakustaldi bat iten nahi ginen, eta belaunen eman ziten pixkat puntakin, eta izaten di eskapadatik. Osea, izan dituzu sustiko. Bai. Joe, eta ezagutuko zu bat ematik igual behatzi gabe, ozer? Behatzi gabe ez, baina baki oso garrantzitsukin da, bai. Ezagutzet, hankan erdin eman zion, eta hanka irikitak erditu zitzaion, eta, rekuperazio asko izan duzun, da, bai. Jode, pues eski horrek, madre de Dios. Bueno, eta bazatoz aizkolari familia batetik, ez da? Aizkolari, behintzat hor dituzu, Saralde gitarrak, ez? Amaren partetik, Leitzarrak, eta zu Gotxagabian. Konta eguzu pixkan nola hasi ziren zure astapenak, nola zen nerabea edo, aurra zen Iker Bizente hori, eta nola engantzatu zen? Ni hasi hartu gabe, ez? Azkenen nire ama, zuk esan bezala Leitzarra da, aizkolari izan da bera, eta bere familiei aldetik, Osaba, Izeba, Lengusu guztik aizkora mundu nibili izan du die. Eta nire aitare, txikitatik zeuken zaletasuna, aizkora... Bera ere aizkolaria, eta joan zen ikastean nire aman baserrira aizkoran orduan ja ezagutu ziren... Oseak egon zeno... Bai. Así que nik esan diteke, azkenen aizkoratik, aizkoran gati sortu nintzela, ez? Azkenen, Llevas vacas, no, pero llevo hacha, ez? Hoi da, bai. Eta txikitatik ni nire aitan entrenamentuta tala jaten nintzen, eta hori ikusi izan dute jolas bezala, ez? Eta lehen guzukin eta jolas bezala beti. Txikitan jolas batzen, eta gero pixkanaka joan da. Gusto hartu nion, txapelketak hasi ziren ja gero helduago nintzela, gero eta gehiago entrenatzen, eta gaur arte. Eta amak esan guzu, ekarri egurra etxerako, ez? Entrenamendutako sobratzen dena, ez? Bai, entrenamentutan asko sobratzen zaio egurre, eta egurra sobra izateu. Etxen batzutan igual faltatzen da, bronkan bat otatzen dio, guztuen kasa nola da? Del Herrero? Hoi da, pues, hola. Ibiliko zarete herrian lotearen zain, ez? Urtean zehar. Guk asko daukune sobran, dauken deretako, amonantzat, osabak... Erosten duzu ezuek. Nik egurra erosi bai, entrenatzen. Begira, horri buruz, hain zuzen ere, justo gure ikasle batzuk egin dizkigute galdera batzuk. Vale? Eta, nahiko nuke, zuk entzutea, berzer kontatzen diguten ikasle hauek horren inguruan.
Kaixo, Iker, nondik ateratzen dezute hainbeste egur entrenatzeko? Konta pixkan nondi Bai, bueno, azkenen, egur hori erosi egiten da. Badaude, enpresak, ez, horta, lan hortan ibiltzen dienak. Aizkolarintzat bereziki ez, orokorrean? Ez, orokorren. Nik bai, esan beharra dauket, nahi Zaraitzuko ibarrak, ematen dazkit urten, behar dioten egur guztia, iratin markatzen dit, eta bereziki niretzat bezala, patrozinio bezala, edo gero nik beraien izena ematet, irazi... Jo, ez da gutxi zuretzat, Niretzat asko, gainera oso asko. garestia da. Bai, oso... Eta igo da azken urteetan pila bat. Asko, Guk bai. somatu dugu musikalean, bastutan, bastidoreak eta olako gozak egiteko, erosten genuela, eta, ostras, bum, disparatu dela prezioa. Bai. Oso garestia da hoi bai. Nik, suerteare badaukez, haiek ematen didate egurra mendian. Eta ni joan behar dut, bota, Entrenatu atera... paso ez? Baina entrenatzeko ez da komeni mendian egitea, azkenean aldapan eta korteak eta ez dira ongi egiten, orduan ekarri behar dena etxera. Eta, gastu horrekin kontatzen du, baina ja ez dute erosi beharrik, bakarrik lanaren, asko da. Orduan nik horrela daukat, baina... Eta zer egite duzu, joaten zarete basora, mozten duzu motosierrarekin markatu dagoen zuaitza? Bai, lehenengo guardarekin joan, eta guardarekin, zein ongi heldu zaigun, zein heldu den ongi basoarentzat kentzea, ze basoan zuaitz guztiak ez dira beharrezkoak, helduak direnean, moztu behar dira, berriak etortzeko, bizia bezala da azkenean. Orduan guardak esaten du zein moztu behar den, guri ongi heldu bazaio ere bai, hori aprobetxatzen da. Eta gero jamen dira joan, moztu, bota, gero tratore batekin edo pistaren batera ekarri arrastan eta kamioien batean etxera. Ozu kamioi etxean. Guk daukagu tratorea. Bai, Osabak dauka tratorea eta alde hortatik ere zorte daukat. Claro. Eske bestela, hori da. Bai. Gero, kilo guztiak hori txekoatean utzi eta zuek kokatu nahi duzuen lekuan, ez? Hori da. Osea, entrenamendurako ere, baliagarria. Bai. Azkenan, egurraren zikloaz, gero moztu eta etxean erre, ez? Bai. Hola izaten da. Osongi, eta zerrautxa botatzen moduzu egia basora, ja izango lizatekela la letxe. En fin, bigarren aldera bat dugu ere egurrarekin zen, badirudi sigarren mailako dela oso kezkatuta egurrarekin. Kaixo, Iker, aizkolariok egurrazko erabiltzen duzue. Horregatik horiekin nahi dugu, zer egiten duzuen sobratutako egurrarekin. Etxerako normalean nik nire etxerako, nire amonaren etxerako, izeban etxerako, lagun batzu ere ematen dit, nik horrela gastatzen dut. Osongi, zu bajoan. Zutarako, dena zutarako, bai. Primeran, Iker, eta orain dela 3 urte esango nuke, nahiko ezaguna egin zinen, ez? Telebistan izan zenitulako, justu munduko txapeldun ordea geratu zinenean, ez? Telebistan, bai La Sextan, bai Broncanorekin hor Resistentzian, bere garaian, bueltan, baina ibili zinen, eta, konta iguzu, ez ez esperientzia, olako prime-timeko programa batean, ez? Bai, ongi, ez, azkenen, lehenengo aldiz, goratzen naiz, munduko txapelketa irabazi nunen, deitu zidaten... Bigarren deitu zinen, o irabazi? Bigarren inunen, bai. La Resistentziatik deitu zidaten, eta berrian nahi nuen daula, eta ni oraindik orain baino gaztegoan nintzen, oso lotxatu izan naiz ni beti, eta hola. Nabaritzen zitzaizun, elkarrizketa ikusi nuen lehenko gunean, elkarrizketa prestatzen, eta berriro, eta nabaritzen zitzaizun lotxatuta da hasieran. Oso, eta hasieran esan nien ez nola joan nahi, eta gero berriz deitu zidaten, eta benga joateko, eta nire babesleek eta ere animantu ninduten, eta joan nintzen. Begira ze tabla dituzun, orain ja beste soltura bat. Bai, azkenean, ni oso lotxate izan naiz beti, eta lotxa handia ematen zidan. Gaur egun joan izan banitz, askoz ezberdinago izango zen, ze, asko tokatu zait, ez? Elkarrizuetak, edo, publikoan hitz egitea, eta ez? Ikasi duzu, ez? Bai, ikasten da. Eta joan nintzen, eta hori, gogoratzen dut oso lotxatuta, gainera pixka bandaztu ninduten sartu aurretik, ze ordena aldatu zidaten egin behar genituen gauzena, eta nola da barrutiko lako programa bat? Eske ni banekien... Etxetik ateratzen zarenetik, etxetik iristen zaren arte ez, eta erdian programa? Ni Madriden egiten da, ordan ni Otxabaitik atera nintzen... Haiek ordaintzen dizute dena, jartzen dizute kotxea, edo... Ez, ni nire kotxean joan nintzen, joan nintzen nire kotxean, han bazkaldu nuen, eta gero hau zen programa zen arratsaldean, eta hori bukatu ondoren berriz Otxabira bueltatu nintzen. Eta momentu azkenean, eske badakizu hainbeste jendek ikusiko duela,
presio hori daukazu, ez? Azkenean ez da... Eta gero, nik uste dut bronkano ez dela erreza ere, ez? Ez da erreza, Erabakarria da, oso azkarra. bazilatuko dizula, zuk ere egon behar, erne egon behar duzu, ez dakizu nondik aterako den, mundu guztiak ikusiko du, kagada bat egiten baldin baduzu, ala, mundu guztiak ikusiko du, ez? Presio horrekin, ez? Orduan, presio hori, bai. Ni gehien bat, presio hori eta ez nintzen gustora egon elkarrizketa horretan. Ikusten zitzen pixka eta garrotatu, oraindik. Bai. Baina, bueno, azkenean esperientzi bezala oso nahi izan zen niretzat, eta bueno. Disparatu zintuen, ez, nolabait? Bai. Eta igual... Bai, azkenean, ez niretzat bakarrik, gure kirolarentzat ere, azkenean oso garrantzitsua da. Horrelako lekuetan egotea, Zalantzari gabe. azkenean ona da. Orduan, esposizioa, eta horrek egiten du ere euskal mundua gehiago ezagutzea. Jo, niri, egia esaten badizut, ikusi nuenean elkarrizketa lehengo gunean, zen ikusi nuen bere garen, 2019 izan zen? O 2020, o porai? 19 edo izango zen, bai. Eta berriro entzun nuenean, edo ikusi nuenean, esan nuen, madre dios, osea, sentitzen nuen, hartzen zintuela tontotzat hasieran, osea, como vacilatzen, como esan ez, euskalduna garela, aizkora, unga, ez? Eta sensazioa zen pixkat desatsegina hasieran. Bai, pixkat, bai. Gero ja, nolabait... Uste nuen izango zela elkarrizketa, bai, badakitze elkarrizketa mota izaten dire, baina pixka bat ezberdina. Eta harrapatu ninduen igual ere bai, hori, horrelako gauzekin eta egiten zituen horrelako gauzak eta ez dakit, deseroso bezala. Bai, ni esaten dizute, bai, sentitu nuen momentu batean, igual gaur egungo Ikerez jarriko zuela bere lekuan, esango zela izu, markatu, baina euskaldunak, aizkora baina askoz gehiago gara, aizkora hemen dago, nik irabaziut munduko... Bai. Ere horlakotan... Bai, fijo, bai. Baina, bueno, gaztean itzen eta ez diozu esan... Era joven inesperto, ez? Bai. Baina, bueno. Jo, ongi. Entrenamenduetara joko dugu pixka bat, ez? Bakizu, bueno, ni... Zoin hezkuntzako lizentziatu naiz eta gustatzen zait mundutxo hori pixka bat. Nola planteatzen dituzu entrenamendua, baduzu prestatzaile fisikoa? Bai, bueno, daukat indar prestatzaile bat, eta gero resistentzia eta lantzeko beste prestatzaile bat daukat, eta gero teknika aldetik eta nire aita ibiltzen da aizjoran gehiago murgilduta. Orduan, bueno, 6 egun entrenatzen ditut astean, astelenak atxeden hartzen dut, aste arte eta ostiraletan indarra lantzen dut, hemen Iruñan, TDN-en, TDN-en, Igo horrekin, ez? Bai, hori da, bai. Beste 2 egunetan erresistentzia lantzen dut eta beste 2 egunetan aizkora. Batzuetan, 3. egun bat sartzen dut aizkora teknika edo landu behar baldin badut, baina, bueno, bestela 6 egun horiek. Aizkora gehiago sartuko bazenu, gareztituko zen asko, ez, entrenamendua? Bai, gareztituko zen eta gero fisikoki ere desgaste handia dauka aizkorak. Bai, Bai. Lumbarretan era? Aizkora, bai, astean 2 aldiz baino gehiago ez da komeni. Ez, Bai. Jo, pues begira, esango nukela, kirolean espezifikoki aritzea, ez, emango zizula. Bai, karo, ematen dizu, baino fisikoki kriston desgastea dauka, gerriak ere minberatzen dira, orduan dena da pixkat. Hor ez dago teknika zuzen bat minik esartzeko? Ez dago, da pixka eta huevo? Bai, a ber, mantxoago arituz gero eta teknika eguna sartzen baldin badugu, mantxoa aritzen gara, kolpeta bezala mantxo, eta... Baina ez du kajarik egiten, ez du resistentzia. Kajarik eta ez du egiten. Eta ez pasatzeko, eske pasa izan da, igual 3 egun sartu edo aizkora, eta kriston fatiga sortzen du, eta ez da... Baina igual tarteka interesatzen zaizu volumen hori sartzea eta karga handitzea, ez? Gero, igual prestakuntza duzunan hortik hilabete batera, hasieran gero atxeden pixka batekin, superkompensazioarekin egoteko... Bai, baina ni nire kasuan gerritatik ez naiz oso ongi biltzen, beti justu ibiltzen naiz, orduan 3. egun bat sartzen dudanean eta nabaritzen du kargatzen zaidala, eta gero igual egon behar dut 10 egun geldirik, orduan ez dut merezi. Horrela harrapatu dut ja, tamaina ona, eta horrela... Eta gainera txapeldun garatzen ari zara, con lo cual funtzionatzen duela argi dago. Bai. Horrela ja gustora nabil, asteko egun guztiak horrela egiten ditut, ja hartu diot eta eroso nago. Eta elikadura ere zaintzen duzu? Bai. Elikadura ere dietista bat ere badaukat, eta bueno, saiatzen naiz zaintzen bai. Eske lehen, igual lehen eskupilotako partiduak ez aintzinean, edo ziklistak ikusi izan dira irudiak ziklistak zigarroarekin, ez? Eta Euskal Munduan ikusten dut, gaur egun badaude leia zentroak hemen, Zentrum, TDN, zuk esan duzuna, ez? Badaude hainbat espazio non kirolariek izan ditzaketenaren prestakutza erabat personalizatua. Bai. Eta igual hori lehenago faltan zegoen ez da, chuleton, eta hola pixkate... Bai, ez, nik uste gaur egun kirolari guztiak, nik uste atleta garela lehenengo, eta gero denak espezifikatzen gara gure kiroletan. Baina dena, gaur egun ez duzu ikusiko bat,
base txuleton, osea, hori da... Bueno, proteína hona da, txulete. Bai, komeni denean, eta, bueno, esaten dute haragi gorria ez dela ez dela inbeste. Baina, bueno, azkenean bakoitzak bere formula ere bai. Ez que elikadura osasuntxu batera matea, ez? Guk hemen ikastolan adibidez badugu, hemen dietista bat ere dugu, eta ikasleak ari dira ikasten jaten, geroz eta menu orekatuagoak, txikitatik, claro, imaginatu oloa jatea, ez? Pues ez duzu oloa, ez lehorra, baina txikitatik jaten baduzu, ohitu egiten zara, ez? Bai. Nik uste dut importantea dela heziketa hori hasieratik, ez? Bai. Zuk non ikasi zenuen? Nik Otxalabiako eskolan. Otxalabiako herri eskola, ez? Bai. Bai. Primeran. Eta hor, zer zen duten, adin desberdinetakoak? Ba, hor, gu egoten ginen urte batean gu baino zarragoekin eta hurrengo urtean gu baino gazteagoekin. Horrela egiten genuen zen nire gelan 5 ginen. Eta zarragoak 3 ziren eta gazteagoak ere 5. Orduan, beti bai. Oso ongi. Jo, sartu nahi dut, aizkora munduan dagoen gai, pixkat polemiko baten, ez igual ez dain polemikoa, baina gure ikaslek galdera bat dute horrekin lotuta, eta uste dut garrantzitsua dela ezagutzea zer kontatzen duten zen, hausnarketarako ematen du behintzat. Kaixo Iker, harritu gara apostoak egiten dituzulako. Zergatik apostoak egitea txarra da, hori uste genuen. Konta eguzu, pixkat apostuen mundua, eta nola ikusten duzu binkulazio hori ere hezkuntzaren munduarekin eta zabaltzearekin herri kirola ezen, herri kirola beti apostoan egon da oinarritua. Bai, eske hori da, herri kirola apustutik sortu zen, ez? Orduan, eta beti izan du oinarria apustu eta gaur egun ere badu. Apustu bat denean eta ikusten da, publikoz eta txapelketa batean, baino hirukoiztu edo gehiago egiten dela, ez? Eta beste morbo bat edo sortzen du horrek. Eta hori da errealitatea, ez? Azkenean apustu mundua hor dago eta horrek bultzatzen du gure kirola. Bultzatu izan du gehiago, gaur egun txapelketak eta asko daude, lehen apustua bakarra izaten ziren. Eta orain txapelketa asko ditugu urtean zehar, erakustaldiak ere bai, tarte gutxi geratzen zaigu denboraldian apustuak eta egiteko. Eta ikusten da... Zuk urtera aposturen bat sartzen duzu? Ez, nik 3 bakarrik egin ditut, nire bizitzan, eta iazko neguan, normalean lehen apustu asko egiten ziren neguetan, iazko neguan bat bakarrik egon zen, aurtengorako bat bakarrik dago, ikusten da gutxiagotu egin dela, baina bai egia da, apustuak daudenean, beste xarma bat hartzen duela ikuskizunak, kirolak, orduan, zentzuz, baldin badira apustuak. Eta hausnarketa bat egiten, ez duzu uste euskal kirola gaztengana hobe zabaltzeko asmoarekin igual, bertatik etorri beharko litzatekeela aldaketa hori, esan ez, bai, hemendik sortu da, baina igual da momentu bat hausnarketa bat egiteko, gelditzeko eta esateko, apostuen munduak badauka konnotazio bat, engantxea, badauka konnotazio negatibo bat, gaur egun gizartean hartzen ari dena, eta igual horrekin apurtzen hasi beharko ginatekela, ez dakit, Bai, nik uste hasi zela duela urte batzuk, ez? Nik uste txapelketa mundu honekin eta asko aldatu dela lehen diru asko jokatzen zen, gure kirola hauetan, gaur egun askoz gutxiago jokatzen da. Eta takila hor dago ere, ez? Bai. Imaginatzen dut joango zaretela apostua 6.000 euro dena delakoa, eta gero takilan erdibana edo... Hori da, gastuak ere erdibana egiten dira, eta horra ateratzen dena, federazioak ere bere parte hartzen du. Osa, realitatean hainbeste diru ez duzu galtzen. Osa, esan nahi dut, 6.000 euro horiek galtzen dituena, nola bait? Bai. Gero igual takilan rekuperatzen dituela. Irabazten duena, irabazten du asko, baina... Segun zen bat jende joten den, segun ze apustu klase den. Badaude apustua 500 persona joten direnak, antidopinazuk ordaindu behar dituzu, juezak zuk, plaza lokatzea zuk ordaindu behar duzu, federazioari bere parte eman behar zaio, portzentai hartzen du sarrerena, 1000 gauza ordaindu behar dituzu, ambulantziak, seguruak, dena azkenean eta gastu... Zuk antolatzen zuen evento bat. Hori da, gastu handia dauka eta gainera, 3 hilabeteko prestakuntza daukazu, 3 hilabete horietan egiten den gastu ere kristona da, ze aizkoran diru asko gastatzen da, orduan badago jendea, apustu potente bat baldin bada, berreskuratzen dira galdutako diru hori, baina apustua 2. mailakoa baldin bada, dirua galdu egingo dute. Geroz eta handiagoa izan, jende morbo gehiago, ez? Geroz eta jende gehiago, Eta egiten da trampilla, esan ez, aposto egiten dugu, baina gero ez dugu elkarri pagatzen, egin izan da. Nik uste egina izan dela, baina, nik uste gaur egun hori asko aldatu dela. Nik uste gaur egun kirolariak
oso serioa gara gauza horietan, lehen erentzuten zen ez, pilotan eta frontoietan, igual pilotarian bera jokatzen zuela, baina igual ere entzuten diren gauzak dira, nik ziurrez dakit. Nik dakidana da, azkeneko urte guztietan fijo jokatu dela, gauzak ongi egin direla. Zuk egin zenuenean pagatu zen eta listo. Eta nahiago dut, bere respetua emateko eta dena apustuan nik... Irabazia galdu zenuen, por kasualidad? Nik irabazi. Irabazi. Bai, baina nik galtzen baldin badut ere nahiago dut apustuari bere respetua eduki eta egitea egin behar duzu. Zuentzat da ere jatorria ere, ez? Eta sentitzen duzu. Hori da, apustu bat egin behar baduzu ongi egin, bestela ez egin, nik uste dudana. Noski, dudari gabe. Primeran. Jarretuko dugu pixka bat eta galdetu nahi nizun aizkorengatik, ez? Zuk erabiltzen dituzun aizkorak, ere horrek gasto handiak harriko. Bai. Aizkorak ere gastu handia dute. Zer gastatzen duzu urtean? Nik, bueno, Ez dirua, baizik eta zenbat aizkora. Zenbat aizkora? Bai. Urtean 8-10 aizkora hautsiko dira. Bai, hautsi. Bai. Makilla bakarrik edo? Ez, aizkora. Erakutsi guzu. Bai. Aizkora hausten denean, hemen zatiak hausten dira. Ozka egingo zenio bezala, horrela zati bat. Eta karo, horrek gero ez du balio, txikiagoak eta egiten dira, baina normalean ja ez du berdin balio. Pisetzen dute asko? 2 kilo terdin guru. Madre de Dios, ostras, honekin ibili behar bazara, lan letxe. Berak bere impulso propio hartzen du ez ere, baina, bada tor. En fin, oso ongi, ze txula, pasada. Hemen izan genituen, zen etorri zen Oier Cañamares, hemengo ikaslegia da, eta amak hemen lan egiten du. Bai. Eta Oier egoten da urte bukaran etortzen da ikaslei herrikirol exhibizio txikiak egitera, eta hori, eta nik, ni gorputz hezkuntzan saiatzen ez hori sartzen, baina zuk nola ikusten duzu sustatu dezakegula herri kirolak, sustatu ditzakegula gehiago, gure gazteen artean, eta ikasleen artean, zen egia da, futbolaren kontra konpetitzea eta saskibaloia eta eskubaloiaren kontra konpetitzea oso zaila da. Oso zaila da, bai. Eta azkenan, kenduta sokatira agian edo beste guztien oso individualak, ez? Oso individuala dira, ez dira talde kirolak, azkenean, bakarrik ibili behar zara, eta justo aizkoraren kasuan gainera, azkenean harri jasotzen, ez? Zuk harri bat baldin badaukazu, eta botalekua, horrekin ibiltzen zara, eta jazta, aizkoraren kasuan oso zaila da. Ume batek esaten badio bere gurasoi, aizkoran ari nahi duela, nondik ekarri aizkorak, non erosi, nola... Ez bazara baserri aurra ez, igual zaila... Norbait laguntzeko ez baldin baduzu, oso zaila da. Eta Iruñan bizi den norbait, zaila dauka. Jendea oso irekita dago, erakustera, hori beti erreztasunak ematen ditu, ez, aizkora munduan gabiltzanok, baina norbait ezagutzen ez baduzu oso zaila da. Eta hori da nire kezketako bat ere bai, eta nik etorkizunean, pixkat pentsatzen ez, eskola bat egiteko, edo... Utxune bat, ez, eta... Bai, nik hori oso beharrezkoa ikusten dut. Ze bada jendea esaten duena, eta probatu nahi dut, eta baina oso zaila da. Eskola herri batean egitea ulergarria da, eta ekar dezake jendea, baina funtzionatuko lokezuk uste duzu hiri batean montatuta, Iruña batean montatuta? Zergaitik ez, ezaguna baldin bada eta umeak egongo dira, seguru aizkora probatu nahi dutenak. Hor baduzu nitxo bat, Bai, beti nago horrekin, ze azkenean ni Otxagabian bizi naiz, eta eske ume askok esaten didate, igual hemengoak edo donostikoak edo aizkoran probatu nahi dut, eta nahi baduzu etorri, baina ni Otxagabian bizi naiz, eta etortzen baldin badira ere, gurasoak hartzen dituzte behin bita, baina ezin dut etorri astero Otxagabiaraino kapritxo handia behar du. Eta azkenean hori beti buruan daukat, bai. Beira, horrekin lotuta ez hainbeste aizkorarekin, bakitzu gertatu zaigun, ikastolan kontatu zuen musikala dugula, eta badugu Legorreako haur bat, hemendik ordu batera, aluzinatu duena gure musikalarekin, gustatzen zaiona pila bat, eta eskatu digu parte hartu zezaken. Eta ekartzen dute gurasoak astean behin, eta hilabetean igande bat ere, ensaiatzera, ateratzen pixka lehenago ikastolatik, eta etortzen da onaino. Osea, badago jendea... Bai. Igual, topatu dezakezuna motivazio horrekin, ez? Bai. Eta badira, eta, ikusten dira, gazteak atera direnak, ateratzen dira, inguruko inorrez dutenak, nolabait jarri dira harremanetan aizkora munduko norbaitekin, eta atera dira, eta gaur egun lehenengo mailako aizkolariak ere badaude horrelakoak.
Baina, bueno, ez da erresa, eta bai nik uste dut behar hori badagoela, bueno, hirietan edo, bueno, eskola batzuk egin edo zerbait behar da. Hombre, polita litzateke, ez? Carolina Marini gertatu zaiona, ez? Bera, hemen Andaluziatik atera, eta, ostras, Indonesian nagusi jaunta jabe. Bai. Igual hemen agertzen zaigu baten bat nonbaitetik motivazio horrekin, ez? Igual Hori da. hiri bateko norbait, herrietan eta gero Euskal Herri mailan indar hori har dezake. Bai. Ongi, galdetu behar dizut beste gauza bati buruz, eta gure gonbidatu guztiei galdetzen diogun galdera bat, eta da zein den zure jaso momentua. Zure jaso momentua da, zuk jasota duzun momentu bat betirako gordeta duzuna, zuretzako garrantzitsua dena, edota egunerokotasunean duzun momentutxo berezi bat zure, esaten duzuna, begira niretzako esnatu eta ni bakarrik kafe hartu edo gauean agarratu baino lehenengo telebista momentutxo hori nire jaso momentua da, ez? Bai. Duzuna edo zure bizitza osokoa edo egunerokoa? Bueno, egunerokotasunean gustatzen zait afal ondoren eta nire momentutxoa edukitzen, sofan esertzen naizenean edo hor, bueno, hor gustatzen zait, hor da eguneko nire momentua pixka bat. Bai. Eta bueno, bizian, bueno, nik uste txikitan momentu asko ditut horrela buruan, eta bueno, nik esan behar banu, gehienak aizkolari lotutako momentuak izan dira horrela geratu zaizkidanak eta... Bai, Eta aitarekin izango dituzu Bai, kristo bai. momentu politak Bai. lotuta, ez da, ze ongi, oso ongi. Bueno, joango gara poliki amaitzen, eta amaiera mateko, bueno, baditugu, jakin nahi dut, bueno, zeintzu diren zure hurrengo erronkak, azteko, eta bueno, Euskal Kirelan, noizbait, ikus dezakezun nola, edo aukera izan dezakezun Euskal Kirolen munduan orain egin duzun bezala, ez berriro revuelta bezalako programa batetara joateko aukera hori hor daukazun, ez? Gainean, mai gainean. Deitu ditzakezun eta esan nahizu, berriro joan nahiko nuke, ez? Bai. Bueno, orain, hurrengo urteari begira, orain justo den momentu batean nago, denboraldi berrietan hasiko dut berriz, eta bueno, berriz hemen ere Euskal Herriko denboraldia daukat, baina, bueno, Australiara joango naiz. Australiara bazoaz berriro. Bai, munduko txapelketara. Aurten irabaztera, A ber, saiatuko gara oso zaila da, guretzat. Maromoienekin ez. Oso zaila da, ze lan oso ezberdina dira, egur bakar batean dira, eta... Ostra, baina ongi prestatuta horrekin... Bai, baina, bueno, azkenean gu maratoi korrikalaria bezala gara, eta haiek sprinterrak ez orduan, bueno, zaila da, baina, bueno, saiatuko naiz tope, fijo. Hasiko naiz ja Goberria pasa eta binagako dugu. Helburua da munduko txapelduna izatea. Bai, baina, bueno, a ber, finalean sartzea ja oso zaila da. 8 honetan sartzea zaila izaten da. Eta, karo, orain ere horrekin, noa, ja bi aldiz geratu naiz bigarren, eta orain jaten naiz, eta presio puntu hori ere sentitzen dut. Finalean endai sartzen dela gauza normal bat, ze segundo bat, 2 segundutan erabakitzen dira gauzak. Ja. Eta ematen du, ridikulo. Ematen du, baina, bueno. A ber, ni joango naiz Hombre, topera. seguro txapelduna geratzen bazara, revueltako deitzen badizu, berriro... Eta hori, a ber, lehen bigarren geldituta, beraiek deitu bat zidaten ez, bueno, irabazten baldin badu zerbaitik ez. Noski baietz. Oso ongi. 10 galdera azkar bukatzeko, bale? A ber, hola, pikadito erantzuten ditugu, bale? Vale. Aizkora edo lagunekin arratsalde bat? Aizkora. Aizkorarekin. Duzun erronka pertsonalik handiena orain arte? Munduko txapeldun geratzea. Munduko txapeldun geratzea. Hobeto prestatzen zara goizetan edo arratsaletan entrenamenduak? Arratsaldetan. Nahiago dut, bai. Hau pixkat bakarrik entrenatu, ala beste aizkolari batzuekin batera? Beste batzuekin. Osa, talde... Bai, beti askotan hori botatzen dut faltan, gure kirolean. Ez dela talde kirol horietako bat. Ezinbestiko elikagai bat zure dietan? Haragi gorria. Ez da inona, baina. Bai. Hamburguesa. Oso ongi. Irratia entzun, ala podcastak entzun? Podcastak. Bai? Bai. Zalea zara? Bai. Bueno, kotxean ordu asko egiten ditugu eta oso ongi heldu zaizkit. Orain gurearekin engantzatu zaitezke. Bai, fijo. Baditugu Zuzara 7. eta beste Eguber 31 baino lehen aterako dira beste 2. Así que hor baituzu batzuk entzuteko. Bai. Zure lehiaketarik gogorrena zein izan da?
Apustuak. Egin ditudan apustuak, lana ere normalean baino luzeagoa izaten da, presioa eta ere asko handiagoa eta apustuak. Revuelta edo ETB? ETB. Zagantzari gabe, Bai. Bizitza osoan toki bakar batean bizi izan beharko bazina? Txagabian. Atxagabi. Hora, izpaduz hori esaten, Bai. babesla erortzen zaizu. Bai. Vale. Aizkorarentzako, zuk superpotere bat izan nahiko bazenu, izan halko bazenu, aizkorarekin aritzeko, zein izango zen? Superindarra. Superindarra. Bai. Abiadura Bai. Gizon indartsuak beti... Bai. Nik uste behit. Joa. Hobeki asimilatzen dute palizak eta dena, gizon indartsua dena normalean... Rekuperatzen du beto, ez? Bai. Eta azkenik, hitz bakar batean definitu beharko bazenu Iker Vicente? Fua. Hori zaila da, Bai. Gehiena... Aizkolaria. Aizkolaria. Esango nuke, bai. Pues eso, Iker, agur esaten diogu podcastari, Iker aizkolariarekin, mila esker, gure datortzeagatik. Plazer bat izan da, oso gustora gonez, zurekin solasean. Bai, eta berdin. Nahi duzun arte. Vale, oso ongi. Ongi Eskerrik asko. Bueno, pues ya está, David. Hala, zenbat iraun du? Hor moztu egiten da bloketan.